Gorrondatxe edo Azkorri hondartzako itsaslabarretako haitzek getxon 58 milioi urteko antzinakotasuna dute. Lutetiar arokoak dira, itsasondoan 1000 metroko sakoneran zeudeneko arokoak. Haietan geratu dira idatzita eta itsatsita gure planeta lurra sortzerakoan eta bere bilakaeran izandako gertaera zenbatezinak. Harri horietan dago idatzita bere historiaren zati bat. Historia luzea bada, geologoek berritu asmo dituzten gertaerez beterikoa. Lurraren azaleko hainbat lekutan azaleratutako haitzetan gordeta geratu den informazioa ikertuz eta irakurriz berritu gura duten historia. Ondoren, arroka horiek geologia denboren eskala izena hartzen duen eskalan antolatzeko. Harri horiek hartara, balio geologiko izugarria dute eta halaxe aitortu du geologia zientzietako nazioarteko batasunak, Gorrondatxeko estratotipoa lutetiar aro geologikoko munduko erreferente izendatuz ofizialki. Horregatik, hondartzan azaleratutako sekzioaren geruzan, urrezko hiltzea delako bereizgarria erakusten du. Bereizgarri horrekin, estratigrafiaren alorrean, bitxiak diren eta ezaugarri bereziak dituzten lekuak aintzatesten dituzte adituek. Leku bat edo sekzio batek estratotipo izendapena lortzen duenean, horrek esan nahi du, leku horri edo sekzio horri urrezko hiltze ematen diola. Eta normalean urrezko hiltze hori serie baten jarri behar da. Eta serie horren barruan, normalean hemen ikusten den bezala, estrato edo geruza asko dagoenean, horren markatzen du punto bat edo nivel bat. Hemen ikusten duzuenez, estrato edo geruza asko dago eta leku baten hemen bakarrik jarriko da urrezko hiltze hori. Eta horrek esan nahi du, urrezko hiltze horrek markatzen duela piso baten hasiera. Eta kasu honetan, piso hori da lutetiarra. Orduan, puntu horrek markatuko du lutetiarre horren beko partea edo beko muga. Gorrondatxeko haitzek dinoskue nagusiki gauza bi. Duela 58 milioi urte itsaso ondoan 1000 metroko sakoneran zeudela eta orduko temperatura gaurkoa baino handiagoa zela. Gorrondatxeko hondartzan agertzen diren arrokak badakigu eozeno garaikoa direla. Eta baita ere gitxi gora bera euren adina. Hau da, 56-58 milioi urtekoak. Baina badakigu beste gauza batzuk ere. Adibidez, konturatzen bagara hemen agertzen diren geruzak edo arroka zelango ezaugarriak dituzten, badakigu arroka hauek itsaspean eratu zirela. Baina ez bakarrik itsaspean eratu zirela, baizik eta leku hau, momentu honetan gauden lekua, itsaso barruan egon zela, baina baita ere hemen itsasoak gitxienez 1000 metro sakonera zeukala. Eta badakigu baita ere geruza edo arroka horien barruan dauzen mikrofosilak aztertuz, temperatura orain baino altuago zela. Gorrondatxeko estratotipoari buruzko historiaren liburu atala osori dago, ez da horri alde bakar bat ere falta. Sarritan konparatzen da lurraren historia liburu batekin. Eta liburu horren kapituloa, hemen Gorrondatzen betetzen den kapituloa osori dago. Horrek esan nahi du, lurraren historian metatu diren geruzak edo estratoak danak dauzela hemen. Kapitulo horren horriak guztia dauzela, ez dela falta bat ere ez. Baina baita ere, liburu horren kapituloa hemen beste lekutan baino potolago dela. Eta potoloa esan nahi dut, beste lekutan baino informazio gehiago dagoela hemen lortzeko. Horregatik, mundu osoko geologoek esparru bakar eta paregabea dute Gorrondatxeko hondartza honetan duela 58 milioi urte lurran zer gertatu zen ezagutzeko. Kontutan hartuta, holango sesio modukoa
Olango arroka bezalakoak eta dein berekoak, naiz eta mundu zabalean leku askotan egon, zelan azkenean izendapen hori hemen lortu denez, pentsa dezakegu hemendik aurrera ikertzaile batek edo zein ikertzalek nahi badu jakin zer gertatu zen lurraren historian orain dela 58 milioi urte, normalena izango litzateke ikertzaile hori edo ikertzaile horiek ona etortzea ikasteko edo begiratzeko hemen zer dagoen, zelango geruzak, zelango arrokak edo zelango mikrofosilak eta bar dauzen hemen. Eta hemendik aurrera jende asko etorriko dela, batez ere atzerritarrak. Gorrondatxeko itsaslabarra hortaz, Euskal Kostaldeak Muskizeko hondartzatik Baionara arte osatzen duen paradisu geologikoaren zati bat da, duela 55 milioi urteko Kretaziotik duela 125 milioi urteko Paleogenora arteko antzinatasuna duen paradisua.